Egun ondenoi ze gogo gendun zuen artera sartzeko, naiz lan pixka bat ibili degun goizetik aparkatzeko. Ni amasatik, audorrititik, ta naiz gaigeran antzeko. Nik koskaraino igo behar dut Julion pare jartzeko. Egun ondenoi zer moduz gaude, Benean esan danari atento jarri natzaio, alaiarekin egin ostean deban bertan zuk isaio. Orain nerekin ta aldaketaz harrituta da arraio, gure harreman askearena nola esplikatzen zaio. hobe genuke bere hortan utzi, ta azidadila untza, gorritin sortu den iruñarra, nasgarri entzute utxa, eta oiana amasakoa, etorri dena onuntza, labur biltzeko esan zezaken Naparra eta Giputxa. Egia esan katorriena maiz da nasgarri xamarra, baino aniztasun hori berez ez da izan behar gauz txarra. Giputza eta Naparra esan da zabaldu dezu marmarra, baino asko kala diote eta ni ere banaiz Naparra. Naparra zara lehen zabalak zirelako erresuma, naiz gaztelatik etorri ziren armak harturik zalduna, baina zen apartatze Giputxi ta ze desberdintasuna, labur biltzeko esan zezaken bersolari euskalduna. Egia esan edozein moduz ondo hartuko nukenik, nola ezagun bihurtu geran deba aldean jadanik. Bi bertsolari ta euskaldunak diozu hemen jardunik, baino ezagutu aldezu inoiz bertsolari erdaldunik. Repentismoa kubatarrena, mingainari zenbat buelta, trobadoreak Ego Amerikan, Oriena berriketan, glosadoreak Menorkan eta Mallorcan ere tarteka, nik dakidala bertsolaria mundu osoan daude eta. Bertso batean nola bildudun berak hainbeste azalpen, nik zaila daukat horren kontrako beste daturik esaten. Mundu osoa zabaldu digu
aizabaladan izaten, ta gaurde batik hasiko gera munduai buelta ematen. Badakizue parrandan denak zer daramagun kaskoan, egin gogoa lau bostragota, eurak umoreon askoan. Munduai buelta bersoak ezin, diezaiok eman gaurkoan. Hauei buruak emango die, etxera joan dagoa. Nunbait luzatu zailendik kalekira, atzo gauean ere ezin erretira, buruari helduta daude mailan dira. Prestatu gera eta astadila bira, prestatu gera eta astadila bira. Artean nastean, zakutarrak garela adieraztea, baino berriro egin dugun kontrastea. Berriz zehaztu zaigu urdinez jaztea, berriz zehaztu zaigu urdinez jaztea. Denak urdinez eta biok desberdinak, gonbidatu bezala ezkera hain finak, baino nik egin ditut nere aleginak. Apropos jantzi ditut gaur begi urdinak, apropos jantzi ditut gaur begi urdinak. Beraz jarri dituzu enkonjuntatu nahi, nien ator urdinez ez arropaz ez gaiz, baino alata guztiz aiz lasainago aiz. Ez dakizue baino daltonikoa naiz, ez dakizue baino daltonikoa naiz. Bueno, hartu dezadan berriz ere lurra, behin probatu ostean naparren gailurra, honek emango digu goizetik egurra. 5 minutun bota du lehenengo gezurra, 5 minutun bota du lehenengo gezurra. Zeren bersolari ez nintzake bestela, ta sudurra nahi baitut Pinotxok bezala, baino ez da gezurratzera dena dela. Berriz etortzeaz kontentu gaudela, berriz etortzeaz kontentu gaudela. Plan gehiago badaude nik ala dez uste, behintzat espero degu nahikoa disfrute, hor badira musika tresnez bi ilustre, eta kantu pare bat entzungo nituzke, eta kantu pare bat entzungo nituzke. Bersolariak euren hitzari xuxurla, patore hemen dago olakoik sekula,
Ta beste biak ean kantu da txirula. Susmoa dut gaur ongi pasako dugula. Susmoa dut gaur ongi pasako dugula. Zure zurren dizkiran, nik zorionez aragiare, ipurdi ez zurren ziran, zezenak eta muturrak hemen, zenion zu perspektiban, igual gerora esango dugu, igual gerora esango dugu, adarrak ikusten dira. Bai, baina kontu zaiak dira adar horienak. Respektiba aldatu dugu, ikus genitan gehienak. Zuk lehen bersoa kantatuta, isildu orduko dena. Ezagitute susto hartu duten, ezagitute susto hartu duten gure azpian daudena. Bai batean sumatu dute, hobedean izardian, nahiz hori dena guk kantatzeko falta degun ausardian. Ta dantzariak gogoan hartu, ze arintasun argian, dantza horretan zuzen zinake, dantza horretan zuzen zinake, dantzari edo zaria. Niarena zeinen dotore, ez alda izan pozgarria, baino nik diot gaur dantzatade horri atentzioa jarria. Zeiruditzen zaitela jende bat ona ikaragarria. Proportzioan ote dauzkaten, proportzioan ote dauzkaten talentuak taigarria. Sagardoa atera dute, eta ustu berehala, eta txikiek atxur banakin izan duten martinala.